gaurkoan izan nahi dugu espetxe politikaren azkeneko biktima, Angel Figueroa. Mimoren izaeratikan pues nahi diogu helarazi besarkadik sentikorrena ama eta bere familiari. Iruditzen zitzaigun nolabait hitzekin dena esanda dagoela, ez? Osea, askotan errepikatu dira mezu asko, ez? Orduan, behar zela adierazpen berri bat, ez? Mimika hizkuntza berria, ez? Igual jendearen artean egon daiteke nahasketa bat adierazpen ezberdinak egon direlako mimoaren inguruan, ez? Eta bueno, baina hori oso da. Kontua da igual, bai, denak elkartzea eta bai, kaizo, zuek ere aritu zaete mimon, ze ongi, ez, ideia berdina eta denak hortikan eta hemen dikan, ez. Hitzak oso ongi adierazten du, mimoa dela norbaitek behar duen maitasuna hori ematen. Amar bandimada, grabedade puntu handi bat, zero izango litzake neutroa pakebide bat lortzeko, eta minus amar izango litzake pakebide hori bizitzeko eta ala izateko. Orduan, positiboki amar, sufrimendu amar, zeroa, neutro, eta minimoa amar, horre adierazten du mimoak pixkat neutrotasun horta iristea pakebide batea. Gorputzekin nolabait presoek sufritzen dutena horrekiko empatia bat lortzea guk, baina sufrimendu hori uzkurtze, ez? Edo gu uzkurtzea lortzea ordez, egiten duguna da zabaldu gure gorputza, ez? Eta orduan zabaltzen dugu gorputza eta eskua, ez? Zabaltzen diegu bidea, eta hori da guretzako eskubidea. Isiltasun hori horren bitartez ere nahi dugu presoen egoeraren, ez? Askotan isilpean dagoen egoera, hori garrasi bizia bilakatzea kalean ere bai. Mimoa egitakoa, mimoa dauka bi aurpegi, aurpegi asko dagoa, sentimento asko dauzka, baina askotan ikusten dana da bat serio eta beste bat alai. Zer nahi dugu? Pasa alaitasunea. Gogortasunetik pasa alaitasunea eta bizi posa bat eukin gure artean eta hori erakusten du baita ere mimoak bere neutrotasunean. Harri bat ura erortzen den bezala, uina provokatzen duela, gure adierazpen horrekin nahi duguna uinak zabaltzen jutea besteen ganako ez. Eta orduan, honekin provokatzea, bakoitzak bere adierazpen berria bilatzea presoei elkartasuna adierazteko. Honekin sortu nahi duguna da pixka bat gizartearen gan helaraztea mezu bat edonor gai dela gauzak egiteko. Eta beraien esku dagoela gauzak egitea, ez. Nolabait agintariek islatzen dute beraien esku dagoela. Gu diogu ezetz. Gure esku dagoela presoak askatzea, ez. Gure indarra, gure grina, gure elkartasuna erabiliz posible dela mugiaraztea dinosaurioa, ez. Guke ja hasi behar dugu aske bizitzen. Ez da egon behar norke zer emango digun, baizik eta gu eskuratu egin behar duguna. Eta hortan egin behar duguna da mugitzen hasi, besterik gabe. Osea, gu gandik hasten da abia puntua. Eta momentu honetan baldin badago sentipen bat orokorra ezer mugitzen ez denari, hori gezurrantza da, zegoen. Eta hori da, beraien transmititu nahi diguten irudia. Sinistu behar dugula gure esku eta gure oinetan eta gure gorputzetan dagoela soluzioa edo gutxienez horretarako bidea, ez? Eta hori adierazteko lekua kalean. Thank you.
Thank you.